Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Arrasateko gaztetxera etorri gara. Marte Lasarte taldeko lagunekin egin dugu hitzordua, argitaratu berri duten lehen diskoa ezagutzeko. Euskal Herriko musika eszenako musikari arituak batu dira egitasmo berri honetan, eta dagoeneko kalean dute iraupen luzeko lehen diskoa. Gaur, gurean, Marte Lasarte. Egunak eman zalitegia pentsatzeko berandu egida orain bizi oso aurrean ezia azkeneko soilik korrika egiten gozain Peio, Borja, Alex eta Lorenekan edilegun Marte Lasarte. Pixka bat Marte Lasarte sortzen da eskakitan amaitzera zijoan garai horretan, igual nola gokatzeko eskakitanen azken garai horretan, bosteto batzuk garai horretakoak dira, pandemia bitartekoak. Eta bazegoen hor, ez dakit nola esan, nukleo bat edo honekin, hasiera batean beste proiektu bat egiteko asmoa zegoen, eta, justo nire partetik tokatzen dena. Eta, gauza horiek ezerezean geratu ondoren eta Borjak ere bosteto batzuk izan da, erabaki genuen elkarreki proiektu honetan, hastea. Peiok hitz egin zuen nerekin ja erabaki hartuta zegoen eta azken kontzertua ez dakit programatuta, baina hortxe ginen azkenengo hilabetetan. Eta erakutsi zizkian zituen ideia batzuk, musikarekin jarraitzeko intentzioa zekala eta ber animatzen nintzen. Eta hortan hasi ginen, egia da, azken kontzertua eman baino lehen pizkat motel, azken eskakitanen azken txampakin eta horrela. Eta gero ja behin kontzertua eman da, pizka seriago hasi ginen, data jartzen eta bestiekin ja gehiago sakontzen. Baina gutxi gora bera eskakitanen azken hilabetetan hasi zen erabakia jarraitzeko eta hementxe gaude. Azken finean ez gea geratu ez Borja ez niri, zentzu horretan. Eta, hau izan da pixka bat, gure baruan genekan hori pixka bat bestera batean, gu bion artean hasiera batean, materializatzeko nolabait ez. Bai estudioan, bai eszenatokietan. Peio eta Borja ezagutzen dituen eskaketan garaietik, ibili nintzen haiekin jotzen, kontzertu batzuk eta harremana egin genuen eta konbidatu zidaten hori proiektu hau eskuartean zeukatela eta proposatu zidaten partaide bat izatera eta iruditu zitzaidan ideia hona eta hemen nago. Ni sartu nintzen taldean 2024an uste dut ude aurretik izan zala. Niri esan ostan elango Oñakok, managerrak Maukako jefeak esan ostan talde bat sortzeko dabizela, eskakaitaneko Peio eta Borjak ja abestiek sortu dut eta etornitzen bere gazberbetan. Eta erakutsi eustan abesti batzuk, esan hemen, ostra, me mola, bale guai. Baina nire lehenengo pausu izan zen, Olatz Salvador egon zen eskakaitanen eurekaz, nik eurek ez neuzen ezagutzen pertsonalki eta orduen Olatz lagun edalez, esan otzen Olatz. Honek tipoak zelakoak dire, eta berak esan ostan oso jatorrak dire, Lore oso ondo ibiliko zara eurekaz. Beraz, eskerrik asko Olatzeri, ze beragaitik nahu gaur, Marte Lasarte zioten eta oso guzture nahu. Marte Lasarte egitasmoa biko formatoan abiatzen da urteak atzera. Peioren melodia eta letra batzuk, Borjaren doinuekin bat egitean. Bai, batez ere Borjaren hori, nik montatu ditudanean, batzakidez, igual montatu dudanean oinarria izan da gehiago, bateria simple bat, gero baju erritmo batekin, eta horren gainean melodia bat eta hitzak. Hitzak batzutan amaitu gabe, eta guatxupe bizka kantatuta, baina, gero... Eta, egia da, elementu batzuk dituela, igual aurreko arotik hartua, baina, ez dagoen haustura oso bat, azken finean, garai hartan ere Borja eta biok ibili ginelako, baina bada aldi berean Borja eta bion artean bakarrik egindako zerbait. Aurreko garaian
beste pertsona batzuk zeuden, eta bueno, honetan egin dugu gureagoa edo. Pixkat, eskakitanen azken epokaren dinamika berdina horrekin. Azkenan egia da, eskakitanen peioketanik konposatzen genuen, Julenekin batera eta olatz batzutan eta horrela. Eta orduan, pues, bueno, hor bide hori gustatzen zaigu. Eta bestiak eraikitzerako orduan, pues, joera berdina izan da. Ez dugu horrela finkatu ze estilo edo ze esto, gehiago, pues, zer nahi genuen, nondik eramaten zuna bestia. Horregatik atera zego ere bai dizkoa, pues, abesti bakoitza da despadri ez madre esaten den bezala, baina hori ez dugu pentsatu hau egingo dugu edo, bueno, badakigu bakoitzaren mugak zeintzuk diren, eta pues, da, pues, Peioren influentziak, nire influentziak, eta hortan lan egin, produkzio lanetan, pues, hori, janzten eta sakontzen, baina ideia hori da. Azkenan Peioren hitzak dira guztiak, eta ni gehiago musika zentratuta. Urotza aurpegian ta basoan izotzik ezkearekin itota horri basuk furatzen galtzen dezun pozoiara telefonoa jenlatzen baki bat borratzen noizbait esatzen uno begauzak aurrez aurre baina berez izateko norbera da libre nola libratu iraganaz hegazkin berean doanean bidaiatzen nire azok Sorkuntza garaian hirugarren lagun bat izan dute ondoan, Jon Badi. Bere arduratu da, taldekideekin batera, kantuek behar zuten azken ekoizpen lanaz. Bueno, behar genuen norbait, batez ere esateko bai, bide honetatik edo ez, horrela egingo nuke, ez? Osea, askotan biziatu daiteke pixka bat biren artean egindako zerbait, eta horregatik faltan botatzen genuen hirugarren buru bat, ez? Pixka kokatzeko kanpotik bezala. Ez da inbeste izan, ekoiztea goitik bera abestia, gehiago izan da pixka bat eramatea edo ateratzea pixka bat gu jorratzen ari ginen kontraesankorra dirudi, baina ateratzea pixka bat gu generaman karriletik edo bidetik, ez? Bai, produkzioan lagundu dugu. Egia da bere figura garrantzitsua izan dela, estan Peiotan ere artean iristen ginen punto muerto batera, eta orduan bera ukitzea hor, eta esatea, bale, gu honean iritsi geha, hemendik aurrera berzuk ze ikustezun, ze aportatzeko dakazun, eta asko lagundu digu eta soinuan makina bat da, eta gaina bai laguntzen zuen desenpatea hori egiten batzutan zaila dela biren artean iristea, ez? Biko formatutik lauko formatora igaro zen banda, Alex eta Lorenekan egitasmora batzean. Kantu asko egina zauden jada, baina bi musikariek bakoitzaren hortasuna jarri dute. Beti pentsatu izan dugu banda formatu bat nahi genula. Nahiz eta bikoan aurkeztu hasieran, eta Alexin izena proiektuaren hasieratik egon zen hor mahai gainean, zen gaina eskakitanen azken boladan, bera ezagutu genuen eta Julen ordezkatu zuen bolo askotan. Konposatzerako garaian egia da ez dutela parte asko hartu zen, gaina batzuen eginda. Baina gero bai, grabatzerako orduan, zuzenekora begira, lantaldea eta osatzerako orduan oso garrantzitsua izan dira. Bai, esan sartuko ginen Alexetani, bai Borjak eta Peiok ikusi hori izan abestiek oso gareatute. Orduen konposaketa aldetik nik ez dut bapez. Ni joan azorra grabetan, joteko era bakotxateko berana eta soinuek be bai, deko zuzenak zuk hartun eta holan, gero soinu desberdin batzuk ataran eusen pedalak azta holan abestitan horbeto enkajeten deurenak eta holan, eta hori egon nintzen eurikaz probetan, zer hau ondo, bai, eta ondo lotu zen, eta gero ja hasi gara zuzenekoak az, eta egia esan oso pusik. Zer zuzenekoak ganera energia deko eta niri hori guztu egiten jatillo bat. Bueno, pasatu zidaten abesti gehienak ja ekoizpen nahiko aurreratu batekin, eta batez ere egin nuena izan zen zegoena pixka bat jo, eta zegoen bezala ia berdin grabatu.
Taldearen debuteko lana disko jostaria da. Erritmo aldetik anitza da, eta kantu bakoitzean dozenaka detaile txiki daude diskoari kolore ematen diotenak. Bi botila utxiren zarataz, esna balen etxetik ateuriata, nola ez genezak busti du San Roke, eta zer espero behar zen amarrak dira taigande, kasino batetik ikusita urdela, dinez jakeroak viendo patos aplastados en tu ciudad, exiliame a Portugal, atean azatera, ataskotikan. Gaur egin segituan aspertzen geha. Gaur ez dugu aguantatzen struktura finko bat eta arreglo berdina mora guztian. Nire adibidez kanta baten zuterakoan gustatzen zait. Estrofa bakoitzan ukitzea sorpresatxeren bat, zerbait aldatzea, estimuluak ematea, ez? Eta horrekin bai jolastu dugu. Saiatu gera ez redundanteak izaten, ez? Eta entzulari eskaintzen estrofaro, estribilloro, abestiro, zerbait berria, pues, esateko, lehenengo entzunaldian ez nuen ikusi. Bigarrenean, detaile txau ikusiet. Eta bosgarrenean, oraindik gelditzen zait, tontakeri hau, sartu diotela, hotxean, efektu txori, niri gustatzen zait entzule bezala hori eukitza, eta saiatu gera hori eskintzen ere bai. Saiatu ginen ahalik eta gehien irekitzen, ez? Eta ez genuen hori nahi aurreko dinamiketara eta pixka bat errepikatzera funtzionatu zigun formula, ez? Eta saiatu geha pixka bat, ez? Eta aurrekoak zabaltzen, eta rolloren bat gustatzen bat zitzaigun hori probatzera jo dugu, ez? Eta horrexegatik uste dut jolastiagoa dela, kapak ere gerora, ez? Esan dizuan horretan, ez? Joizan degunean edo joizan detenean etxean, gero hori eramatea estudiora izan da aukera bat, zerbait berezia egiteko eta gustatzen zitzaigun zerbait egiteko, ez? Eta, bueno, oso eklektikoa izan da, ez? Gero ondorioa edo. Diskoa oso elektronikoa da, baina gero, zuk esan duzu moduen, kontzertuetan soinu organikoa dau, ze akaboen danok aukioten, geuse detaile da elektronikoak be badauz, baina dana batera. Orduen nik uste dut, niri pertsonalki kontzertu bet ikusteko nire hori asko guztia, ikustea jentea joten eta soinu apur bet organikoagoa. Gauze elektronikoak kendu barik, ze, gustu los colores, niri be gustatzen jatez. Eta frikadak eta holan be gustatzen jatez, eta badauze soinutsu friki asko, me molan. Post-punk, drum and bass, dark pop, pop rock, fuzz punk, indie pop, new wave eta elektronika. Horiek dira talderen promozio-urrian aipatzen diren musika etiketa batzu. Zan daiteke ez, eta batek esango du agian, horietako baten bat ez dagoela, edo batetik gehiago dagoela, baina hori azkenean izan zen. Ez dakit ez, beste edabide batzuek esandakoa, kritiko batzuk esandakoa, gure lagunek esandako estiloak. Eta gu ez garen ez bereziki onak izan estilo zehatz bat jartzen. Denbora pasata, begiratu nuen pixka bat eta rock alternatibaren barruan korronte bat ez, noise pop edo pavement, Pixies ere pixka bat ez, eta igual rockarekin lotuago dauden abestien artean, igual rollo hori litzateke pixka bat ez, baina gero igual despistatzen du pixka bat, batean elektronika gotea, gero igual zerbait urbanoa gotea momenturen batean. Baina, azkenan antena dazkagu eta nola eramaten dugun gure adierazpenaren bitartez musika ez, eta azkenan martxela sarte da hori. Etiketen asuntakin egia da ni berezik itxarra naizela eta gaina pizkat pereza ematen dit etiketen mundua. Ez dakit oso ondo etiketatzen generoak eta ez nahiz asko arduratu. Eta egia lehenengo kantak singelak ateratzen hasi ginenean, etiketa batzuk agertzen zian, baina beste batzuk jarrita. Eta promo horria egin barzan eta galdu ziguten ze estilo, zen genero bat jarri bar da, zen jarri bar da promo horrian. Eta egin genuna zen pixka eta amalgama hori guztia hartu, eta esan genuen hau gutxi gora erankajatzen digu, hau guztia esan digute, zakura eta bakoitzak erabakitzea zer den. Zen ezakigu hori, azkenan akabesti bakoitza, ez da akotatuta dago, eta estilo akotatuta dago, baina gero genero desberdinak badaudela. Azkenan power trio bat bezalako osea bat da, peiorekin, baina nahiko rock talde tipikoa modernoagoa soinu aldetik edo, baina nik uste dut arima badela rock
tipiko, betiko rock talde baten, hori. Diskoaren zati handi bat etxeko home studioan grabatuak izan dira. Ondoren, Aritzarregiren estudioan borobiltzeko. Azkenik, Ultramarinos estudioetan masterizatu da lana. Preprodukzio lana egon da eta pista asko joan dira horrela etxetik zeuden bezala. Eta horre estudioan batez ere grabatu ditugu bateriak, batzuk elektronikoak, beste batzuk hibridoak eta beste batzuk akustikoak. Bertan grabatu ditugu, ahotsak eta bajoren bat. Eta berak nahaztu du, eta uste lan gehienak berarekin egin ditugula eta oso eroso gaude berarekin. Bai, bateria organikoa, gero Roland tipikoa, betikoa, pad bat, beste alde batean, eta gero triggerrak ere. Abestiaren arabera, gauza batzuk edo besteak erabiltzen ditu, baina bai, eskat kompleto. Zetasaurien basamortua lehenengo singela, eta ja hurrengo singelan sartu nintzen bideoklipen agertzen hasi, Martera sartzen. Baina abesti horri nik esen hausen graba. Gero hurrengo abesti danatan egon nintzen estudioan eurekaz grabetan. Nahiko urduri joan nintzen, ze beti grabadotenean zeu zer estudioan izan diren nire gauzek belako bazta. Eta hau izan da euren proiektuen sartzea eta egia esan oso guztire. Osea, sentiara hasi ninduten oso etxean egotea, lez? Orduen urduritasunea pasaiaten eta egon nintzenan grabetan Aritzarregin estudioan ederto baten. Peiok idatzi ditu kantuen hitz guztiak, bere eta bere ingurukoen bizipenak oinarri. Hitzetan badago berezko unibertso bat, abesteko orduan efektuak sartu dituzte, ahotsak distortsionatuz. Noiz animatuko zera beti galdera bera barnean dago numea joatera. Alarma piztu da, ames fabrikare ban, gume zurtzabiltza bi mundu hauen artean. Ta, betea zaituzte, muga bizitzen pasatako une guztiek, tripia pasatea ez zara inbesterako izan, meditazioak ere zailu konpensatzen. Ez da argirik enaiz izango garai lama. Ez da besterik hurrengo atala garra bagaitzala. Letretan saiatu naiz igual, nire bibentzietatik edo, bizipenetatik, gertuko jendearen bizipenetatik ere, oinarritzen pixka bat, eta izaten igual hirugarren dimensio bat, zabalera bat, letrak, eta hirugarren dimensio horretan kokatzea pixka, gure gizartea bera. Eta hori dena bizipenen bitartez, orduan, badu komponente edo sagai aldarrikatzaile bat ere atzetik, badu ironia puntu bat hainbat letratan, eta gustatzen zait hori, jokoekin pixkat ibiltzea, eta baina dena testu inguru batean kokatzen. Eta probatu genuen ahotsean ere, hori efektu puntu hori distorsionatzera jo dugu, desente, gustatu zaigu elementu hori, ematen ziolako pozoi pixka bat, garbi egi egoteak, edo egote hori ez zitzaigun gustatzen. Eta zalantzak izan genituen, boladan dagoelako ere sartzea autotunea eta bar, probaren batin genuen, baina ez zitzaigun asko gustatzen. Bokoderrarekin hobeto ikusi genuen, eta batez ere koren aldetik eta bar. Eta hori izan da pixka bat emaitza. Akauen bebai egon nintzen koro batzuk itxen bebai, esan zerien, Lore, animatuko zea kantatzera ez da gizer, eta ez dakoten ez lotzan dirik. Lotxabako banda zelez, egon nintzen koro batzuk bebai itxen, baina nire abeslari ez naz. Diskoan badira zenbait lankidetza, gehienak Ilete izeneko abestian. Lagunez inguratu dira horretarako. Besteak beste, Juanjo Berasain, Sara Zozaia edo Eskakeitan taldeko zenbait musikariek hartu dute parte. Badago abesti bat kolaborazioz beteta dagona, Ileta. Eta hor ikusten genuen, zan berzuela pixka bat, orkesta bat, zentzu batean, Ileta batez ari ginalako, batez ere. Eta hor badaude, Latxamako Aitor Balkarlos eta taldeki izandakoa ere, nire garaian, Afu, ere hortxe dago. Sara Zozaiaren ahotsa dakagu, bigarren estrofan. Eta estribileren batean ere koroak ematen. Horrela daude Nekoitz eta Maria, sokekin. Eta bestalde dakagu, beste abesti bat Juanjorekin,
bueno, era berean ere musua dena eta nire pisuki izandakoa bere garaian, berarekin hasi nintzen konposatzen abesti hori, hanek ezagutzen zaitu abestia. Eta abestia hasi zen riff batekin, bere riff horrekin, gitarra riff horrekin, berak sortutakoa da. Eta gero, bueno, abestiarekin aurrera jarraitu nunik eta aurrerago proposatu nion. Pixka zirkuloa izteko moduan, bera sartzea. Ez da besterik diskoa Balaunka disketxe berriren zigilupean kaleratzen da, eta Mauka musikagintza kontratazioa arduratzen da. Diskoaren diseinua eta artelana Javi Rodríguezen esku joan da. Bai, hori gaur egun Mauka ez da disketxea, management ofizina baizik, eta berriz ere beraiekin gaude kontzertuen kontrataziorako eta promozio guztirako, eta Balaunka hasi berrien disketxarekin lan egin dugu. Ezagutzen ginen ere Maukaren azken etapa disketxe etapatik eta beraiekin atera gu. Diskoa Balaunkarekin atera da eta gu talde bezala Maukarekin lan egiten dugu, beste behin. Azkenan hori, CD eta vinilo atera dugu eta digitalako gaur egun ezinbestekoa dena. Lagun baten bitartez, ezagutu nun Javi Rodríguez, eta egia esan, hasiatik konfiantza handia jarri genuen beregan eta oso asko gustatu zitzaigun. Jarri zituen proposamena, iruditzen zitzaizkigun aurrerakoiak, ziala trendiak edo askotan artisto gero ez dakit, baina jotzen dugu asko azken olatuak zer dakarren begiratzera eta hola esan genion, ez genuela ezer trendia nahi irentxe bertan, baina pixka bat denboran aurrera egiteko balioko zigun zer. Eta bueno, kartelegintzan eta diskoaren diseinuan eta ere ibili da. Portadaren argazkia eta kontraportada, eta bueno, diskoan eta albumean ateratzen diren argazkiak Xerra Estudioakin ditu, baina Javi bilizan zuzen zen. Eta bueno, Xerra Estudioarena aspalditik lagunden Laira eta Anerekin egin genuen dana, eta azkenan egin dugu pixka bat etxeko jendarekin eta oso ondo. Diskoa disko da eta zuzenekoa zuzeneko. Taldea saiatu da diskoan grabatutakoa zuzenean islatzen, eta elektronika eta oinarrizko musika tresnak naturalki uztartzen. Bai, saiatu gara fidelizaten den zuzenekotan, eta gaur egun dauden erramientekin eta horrela, bai uste lortzen dugula zuzenekora ekartzea diskoan erakusten dugun hori. Egia da, igual elementu batzuk garrantzi gehiago hartu dutela zuzenekoan, baina saiatu gara, diskoan entzuten dena, zuzenekotan eukitzea. Zuzeneko esperientzia oso nahi izan da. Hasi ginenetik, Alcalá Norterekin eman ditugu kontzertu pixka bat martxa hartzeko eta diskoetxetik proposatu ziguten haiekin hastea, lehenengo kontzertuak ematen eta oso gustura ibili gea eta oso guai egon da. Eta ja pixka bat gogoz, orain bigarren zati badakagu, guretzat pixka bat estreinua izango dena benetan. Eta orain pixka bat gogoa dakagu, aretoetan, gaztetxeetan eta jaialdi azkagur lotuta eta oso pozik gaude, zintzu horretan. Ibili gara Alcalá Nortekoekin jotzen, eta gaur esango nuke gure lehenengo kontzertua dela gu bakarrik, beraz, gogotsu. Bai, niretzako izen da zeu zer politxe bai, ze ohituta gonaz, bai, kontzertuko motera eta holan, baina beti belako gaz banikiten dute zen gauzeko. Orduan, beste non horren proiektu edan talde baten sartzea, zikeran, pentsanen, zea raro, ez da? Ze ez da nire proiektu tal. Baina, karo. Edo zer gauze, jente jatorra gaziten bazu, dana errez eta gusture egiten duzun gauzen. Eta egia esan oso gusturen hau, así que espero dut hau honek proiektu zegi dutea eta kontzertu asko moteaz, oso pozik nau, talde honegaz. Momentuz, ideia da emanaldik ematen jarraitzea, eta azkagun zirriborroiei forma batea ere. Gainera hasi gea pixkanaka ideia batzuk jorratzen eta asmoa da luzerako izatea, ondo badoa.